Mila esker, eta ongi etorriak bertso festara. Arnaz hartzera eta atseginez gozatzera guztiek. Mila esker ere noski faktoriari, Laudioko faktoriari ekitaldia antolatzeagatik. Ez dira garaionak lirikarako, ez da ere autore zinema deritzogun horretarako. Egia erran, kultura ez da inoiz modan egon gure inguru hauetan. Aski ongi dakizue zelako oztopo eta zailtasunak aurkitzen ditugun oroar gure proiektua gauzatzeko orduan. Gaurko ekoiztetxe eta telebista plataforma handiei ez zaie batere interesatzen Otaño bezalako pertsonaiak. Adibide bat bakarra jartzeagatik, gaur egun Tasio bezalako gidoi bat, bi sekuentzia irakurri ondoren sakarrontzira botako lukete. Eta bere garaian izan zen jende gehiena eraman zuena zinaretoetara. Horlako gaur nolapait bestelako errelatoak eta txintzibilitateak dituzte gogoko. Gehien batean, hau izan da, eraman gaituena ere auzolan egitea. Gure lehen planteamentua zen, beste filma arrunta bezala, aurkestea, egitea. Film hau ere, subentzioak aprobetxatuz, diru laguntzoiak aprobetxatuz, telebistan aportazioekin, eta horrela petatzen genuen. Baina ate guztiak itxizkiguten. Orduan hori ikusirik, eta pertsonean garrantzia ere ikusirik, erabaki nuen auzolan ez egitea. Pentsatzen nuen, baduela herri honek baduela xarma, azkeneko, ni Nafarroan bizi naiz, igual hemen Bizkaian eta Gipuzkoan mino xarma gehiago dauka, auzolanak, Araban eta Nafarroan oraindik asko mantentzen da, auzolana. Pentsatzen dugu erraminta ona dela filma bat egiteko. Bere garaian Amalur egin zan bezala, Amalur ere auzolan ez egin zan, bat ere laguntzi gabe. Eta orduan horrela, pentsatzen dut, egingo dugula filma. Gero, bada beste arrazoi bat. Zeren, Pello Mari Otañok badu ja bere ohitura auzolanarekin, bere lotura nolapait, auzolanarekin. Gero, ikusiko dugu bezala. Zergatik erabaki dut Otaño, filma bat egiteko. Eta, badira arrazoia, ni ere zizurgiltarra naiz, beha bezala, badira beste arrazoi batzuk ere noski, sentimen bihotzekuak edo, baina horretik aparte, asko ze garrantzia handiago dutenak niretzako die, gure kulturako adituen hitzak batez ere. Eta hauek asko baloratu dute, pertsona hauek, Pello Mari Otaño. Eta pena bada, holako pertsonai bat, holako sortzaile bat, azturako zuloan erortzea. Eta arrisku hori dago gaur egun Otañorekin. Ni bidai honetan 120 bat udaletxeero paseatuko ditut. Eta leku askotan, naiz, leku askotan alkatekin, beste lekutan kultur zinegotziekin, hizketan. Eta esaten, proiektu honekin ator, eta ze proiektu da, kasu eskuazten, eta, hauxe, Pello Mari Otañori buruzko filma bat egin nahi dut. Pello Mari Otaño, eta horrela edatzen zia, harritxuta, ez dute ezagutzen. Nordan Pello Mari Otaño, ez dakite. Eta bere garaiko pertsonai importanteenetakoa, gure kulturan, izan duen pertsonai importanteenetakoa izan da. Orduan, rekuperatu nahi dugu, bere egitza eta bizitza. Adibidez, ara Zerrioen, Antonio Zabalak. Orduan, nik adituen gana joko dut, zergatik erabaki duten Otaño filma bat egiteko. Hauen hitzak erabiliko ditut. Eta Antonio Zabalak zioen, euskara bizi bada, Otañoren bertsoak ere biziko dira, zioen. Edo Xabier Amurizak diona, figurari beneratuena izatea, ez da nik entzun izan dudan zerbait bakarra. Nere bizitza guztian egiaztatu dudan abaizik. Aipatu benerazioa, harrigarriagoa egin zitzaidan gero, bere bizitza ezagutu nuenean.
Euskal Herri osoaren itzala irabazia bai zuen. Entzun ere, Koldo Izagirrek, gidoiaren aria prestatu duenak zer dioen, Otañori buruz. Bertsolaririk handienen artea jasoa dago, inoizko handiena ere izan bada, o bada askorentzat. Xabier Lete edo Josanton Artze bezalako poetek eta kantariek haren bertsoak kantatu eta errezitatu dituzte. Pello Mari Otaño beti izango da ipagarri gure kulturan, bere garaiko pertsonaia delako. Buru belarri murgildua, bizimodua aurrera ateratzeko abenturan. Politikaren abenturan, hitzaren abenturan, baita nongotasunaren abenturan. Otañok ongi merezi duen ikusgarritasuna ematera dator film hau. Hori dio, Koldo Izagirrek. Eta ara, zer zioen, basarri, bertsolari handiak. Ozi zurkilko izar argia, gaur nator zure gorantzan, zure mingaina bezain jaiorik, garai hartan hemenetzan, lorerik mardulen azuzinan, bertsolarien baratzan. Gaur, aurkezten dugun auzolan oneri, bultzada ematen ditenen artean instituzio, publiko eta pribatu asko daoz. Horien artean, baditugu orain ja sarean sarturik, 100 gora euskal udaletxe. Hauekin batera, ikastolen federakuntza. Horre suposatzen du, beste 100 ikastola sarean dauzela ere. Eta bertzeain bat eskola publiko ere bai, sartu die sarean. Hauekin batera, Bertsozalen elkartea dago, Beñat Etxepare Euskal Institutoa, Hernandorena Kultur Taldea, Pamiela argitaletxea ere sartu da, Kafe Antzokiak, Euskal Idazleen elkartea, Argentinako FEBA, Federación de Entidades Vascas de Argentina, La Platako Unibertsitate Nazionala, Buenos Aires Peuajo eta Rosarioko Euskal Etxeak besteak beste. Indar asko da hori, baina indarraz gain filma batek diru ere eskatzen du eta asko gainera. Kasu honetan, gure kasuan, 750.000 euro. Hori da, kostua. Baina, zuko lehin duzu buruekin, baina oso baju da. Eozin presupuesto hemen, adibidez nik azken pelikula inuna, hola luzemetraia ja esenatu zana, hemen garaikua, hemen paduran, horiako padura hortan grabatua, 1.200.000. Ez da hortik angeisten, hemengo pelikula txikiena, handia 5.000 juntzan. Nik orain grabatu duten azken filma, irati, orain esenatzeke da ona, horri biliko da, 4-5 milioi inguru. Baina 1,5 milioi laurden hortikan ez dira geisten filmak. Guk auzolan ez itzen dugunez, posible dugu 750.000 eurokin egitea. Eta horretarako, diru hori lortzeko, gauzatzeko hori, guk 2 diru iturri jarri ditugu abia martxan. Alde batetikan, Nagoreak aipatu ditun, 30.000 zinezarrera horiek aurre saltzea. Horretarako erabiltzen ditugu guraso elkarteak, Kostaleko guraso elkarteak, APIMak, eskola publikoan, eta udaletxeak. Eta horrelako elkarteak ere bai. Adibidez, Galtzaundi Tolosan, Pikuxari Urtzunen, edo Zaldiko Maldiko Iruñan, hemen faktorien ere salgai jarriko egongo die. Hor, salduko die sarrerak. 30.000 jarri ditugu, pixka eta gaur egun hori ere ikusteko gaur egun Otañoren itzala noaino iristen den. Amuniza dio bere garaian Otañoren itzala 7 lurraldeak hartzen zituela. Pues guk hori ere nolapai neurtu nahi dugu. Eta Euskal Herri osoan, 100% populazioaren 1% hori saltzea lortzen dugun. Hori izango lieke 30.000 zinezarrera horiek. Euskal Herriko populazioen arabera 1%. Itzal hori, oraindik mantentzen duen Pello Mari Otañok.
Eta beste diru sarrera ekarpenak egiteko da mezenargo kultural legea indarrean jarriz. Mezenargo kultural legea ez dute gehiegi publizitatzen, baina hor dago, zinek gauza asko egin laik horregin. Baina zu juten zea, zerga egitea, ordaintzea zergak egiteaz impostua tokatzen danean, ordaintzea, eta esaten dizute, zuk sartu dezakezu nahi bozu dirua elizara edo asuntos soziales. Baina bada beste hirugarren aukera bat, eta da mezenargo kulturala. Baina horretaz ez dute informazio hori ematen, eskaintzen. Baina hori ere erraminta ona da. Zertik zergak ordaindu behar dutenentzat aukera dauka proiektu kulturalei bideratzeko. Bakarrik gehien bat erabiltzen dute hauek, enpresa handiak eta horrela artea erosteko eta horrelako gauzak erosteko. Baina gauz txikiak egiteko ere baliogarria da. Diska bat ateratzeko, gazteek, seguroski, igual, maketa bat itea 3.000 euro edo 4.000 euro kostatzeie, igual, haitien kuadrilak egin, zerga txartez gratis ateatzea bada. Adibidez, guk, ja, Nafarroan ja abian dago, martxan dago. Zerti, Nafarroan ez da hemengo legean berdina, baizik diferentzi batzu daude. Nafarroan Euskal Ekoizpen etxe batek eskatzea badu. Orduan nik eskatu nuen ere ekoiztetxeekin, eta bere ala eman ziguten. Mino, autonomi erkidego hontan behar du izan fundazio bat, edo behar du izan ONG bat eskatu behar du. Izin du produktora bat eskatu. Eta orduan, ibili gea, urraltxan, mariatzen ibili naute, eden bapilan, eta azkenian eskatu dugu, eskari egin dugu, Musiko Solidario Sin Fronteras. Hoien bitartez egin dugu. Hoiek enkargatuko die, filmaren musika eurak ingo dute, eta horren bitartez, kolaborazio horren bitartez, eurak indute eskaera, mezenargo kulturalegea, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan eta bai Araban indarrean jartzeko. Hoi dira gure bi diru iturriak. Zargaitezen orain, laburki bada ere, Onbuaren itzala filman aztertu nahi ditugun gaiekin. Pello Mari Otaño, Zizurkilgo errekalde baserrian jaio zen 1857 urtean. Bertsos eta bertsolariz inguratua eraman zuen haurtzaroa. 3 urte zituela, bere familia Karidadeko bentan jarri zen bizitzen. Txireoak ziren, oso pobreak ziren, eta ez zuten etxerik. Eta orduan udalak jarri zion etxe hori. Horregaitik nahitzen da Karidadeko benta. Hor jarri ziren bizitzen. Han biltzen ziren, maiz, Karidadeko benta hortan, inguruko eta urrutuko bertsolariak. Zertik, Otañoren familia gehienak ziren bertsolaria, bai gizonezkoak, bai emakumeak ere. Orduan, Karidadeko benta bihurtu zen, nolapait, bertsolarien elkarte natural bat, bezala, bihurtu zen. Behin honela, kantatu zuen, lehen aipatu dugun Pello Errotak. Karidadeko bentan, guzei bertsolari, Errekalde Zarrata, Juan Jose Udarregi, Bernardo Zizurkilgo, Gazteluko Gorri, Errenteriakua, Xenpelar jaun hori. Ni hastia zukua Pello Errotari, ni hastia zukua Pello Errotari. Errekalde Zarra, Otañoren aitona zen. Eta Jose Bernardo, aipatzen dena, hor bersonta, Jose Bernardo Otaño bere osaba. Bino familian bat ziren oso ezaguna dienak, izan dienak, garaiz Plazida Otaño, Otañoren aitza bera ere bai, denak ziren bertsolariak, bai emakumeak, bai gizonezkoak. Otañoren nerabezaroa oso garai nahaziak izan ziren. 1878an,
La Gloriosoa izeneko kolpe militarrak bidali zituen Borboiak exiliora. Monarkia berri bat jarri zen Espainian, eta oso azkar ezarri zen ere lehen errepublika. Aldi berean, gerra karlista indarrean zegoen, liberalak zatituak. Ziren liberal konservadoreak eta liberal progresistak. Baita ere, liberal errepublikarrak. Karlistak ere zatituak zeuden. Santa Cruz apaizaren jokamoldeak erakutsi zigun bezala. Otaño Barriolaren familia bi aldetik liberalak ziren. Liberalak eta foruzaleak. Gipuzkoa zatitua zegoen. Irundik, Andoainea, liberalen menpe. Gainontzeko guztia, karlisten menpe. Zizurkil justu erdian, karlista zen, gehien batian. Orduan, familia larri ikusten zuten bere buruen nolapait eta gehienak Donostiara jontzien bizitzera. Baina ama ez, Otañoren ama Karidadeko bentan gehatu zen. Eta Otaño ez dakigu, garbi egun urte horietan, urte horietan nun zebilen. Baina dakiguna da, ja 1876an, ja foruen desagertzeakin batera, erabakitzen dela lehen aldiz Argentinara joatea. Eta aditue diotenez, orduan foruen desagertzeakin batera, soldauska jarri zen, indarrean, milizia sartu zen. Eta orduan milizia ez egitea gaiti, aldea egin omen zuen. Orduan ere, onartu dezakegu Pello Mario Otaño lehentariko intsumisoa bezala. Ibili zen, lehenbizikit ibili zen, Brasiletik ibili zen, Uruguaitikan ere bai, ez dakigu, Iparragirreren arrastoen bila edo, Uruguaitik azkenian Pampan geratu zen. Baina ez zuen asko iraun. Uste pare bateako edo ja 1979 edo ja Donostian zegoen berriro. Donostian zen jada. Ja pixkat giroa lasaitu zenean edo itzuli izan berriro Donostiara. Jartzen da harremanetan Euskal Herria aldizkariarekin. Manterola eta Arzak zuzendarien laguna da. Idazten du ere Juventud Republikana aldizkarian. Bertso saioak egiten dituan hemenka, eta loro jokoetan ere parte hartzen du. Oitako batzuk ere irabazi egiten ditu. Baina ahotsak askarra zuen. Asmatikoa zen jaiotzez, eta ez tulka hasten zen. Orduan horregatik deitzen zioten, gaine izengoitzi bezala jarri zuten katxarro. Baina hori izan nolapait bere malostia edo sartu zion horrek. Otaño hori zertik beak nahi zuen lehian ibili, garaiko bertsolari handiekin, ez? Xenpelar, Pellorrota eta handiekin ibili nahi zuen. Baina abotsak askarra zuen ez izin zuen, plaza gizonen zan. Baina, no hay mal que por bien no venga, esaten den bezala ez. Orduan horrek egin zion bertso idatziari. Eta orduan asmatu zuen bertso paperak. Eta orduan Iraolak, bere editoreak ondo azaltzen duen bezala, hori ire estarrik etxarra hori, azkenian onurako dek bertso gintzan. Zertik horrela, bezala bertsoak haizeak eramaten dizkik. Bota bere ala, tak, haizeak eramaten ditu. Oso gutxi gatzen ziren memorian. Eta hik, bertso paperekin hor guztien dituk. Altxor hori, ez? Data finko jakin gabe, doa berriro ere Ameriketara. Arrazoiak despedidako bertso famatuan zerbait erranen da, baina ez gehiegi. Beak dio bertso horretan, Amerikara noa neure borondatez, aspertu naizelako hemengo zuertez. Ez dakit, nola hori izaten du, aspertu dela. Benaren ere Pampa ere oso atsegina inzitzaion. Gusto hartzen zuen, eta harako bidea hartu zuen. Eta bidei honetan
urte desiente egingo dituan, pan. Ja, bueltatzen da 33 urtekin. Egiten ditu ja, 9-10 bat urte edo egiten ditu ja, pan. Bueltatzen da 33 urtekin eta gaixorik. Eta beren arrazoien artean ere bada beste gauz bat ere motibatzen diona onuntza etortzea. Eta gautxokin izketan, beak kontatzen du, hor mareatzen, xirikatzen zioten gautxoek, eta beak botatzen zuen txinaren falta. Eta txina gautxoen hizkuntzan da emakumeen falta, nolapait, botzen zuen. Eta horrek ere nolapait, gaixorik sentitzea alde batetikan, eta gero emakumeen falta hori ere, nolapait horrek bultzatu zion onuntza etortzea. Gaixorik itzultzen da Donostiara eta berehala lanean jartzen da. Lanbide ugari izan zituen, denetarik egin zuen, kontuzain izan zen, tabernari ere bai, denetarik egin zuen pixkat. Eta urte horietan etorrita berehala ezagutzen du Madalen Alberdi. Eta berarekin maite mintzen da eta berarekin eskontzen da. Eta nola dien gauzak, ez? Madalen gurasoak euskalduna zituen, baina hiri nagusian Donostia zioten erakusten semala behi euskeraz paletismoa aldentzen gaitikan edo sorakeri egiten gaitikan, eta orduan erderaz hasi zituzten umeak. Eta honek ez zuen ulertzen, ezarre, pitoek ere ez zuen ulertzen Madalenek euskara. Eta kuriosoa da, ez? Euskaldun peto bat, Otaina bezalako zea bat, eta azkenien maite mintzen da erdeldun bategaz. Baina, guk historian jarri diogu Madalen Alberdi pixkat ulertzen duela, gutxienez pixkat zozer, ulertzen duela ez jartzeko beti Otaino berarekin izketan erderaz. Orduan, horregetikan pixkat ulertzen du. Eta gaina beak badu kopla oso poliz bat, Otainoren kopla, eta beak nolapait buruz ikasia zukana, txepetxarena da. Eta orduan filma osoan beak askotan kantatzen du txepetxaren kopla horiek. Gu justu momentu horren aurretik hasten gara Otainoren historia kontatzen. Gu hasten gara onbugaren itzela filma, bigarren bidai hortatik itzuli mina pixka lehenxo. Hasten gara Argentinako pan. Bidai hortatik itzuli horretik. Madalen ezagutu horretik. Horrazten gara. Eta bere azken arnazaraino eramango gaitu filmak. Azken arnazaraino eta momentu batean ere berpiztu ere egiten dugu. Gaur egun egiten ari gana, nolapait, berpiztu, zerte hori nahi dugu. Otaino berpiztea. Zalantzari gabe, pelikulan jorratzen ditugun bi hamarkadoiek, 1880etik 1910 dijoa zen bi hamarkadoiek, Otainoren urte emankorrenak izan zian, dudarik gabe, zalantzari gabe. Urte emankorrenak eta gaina ere oso baliagarriak dienak bere evoluzio politikoa ere aztertzeko. Zertiek gu azten gehan nolapait, Otaino pentsamendue espainol, errepublikarra, foru defendatzailea, baina espainola sentitzen da. Zan, euskalduna sentitzen, euskalduna bai, euskara zitzen du, baina estatus edo nazioz espainola. Eta bere evoluzioa hor ikusiko dugu gero nola juten dan kokatzen, eta gainera ikusiko dugu bere obrai jarraituz, bere bertxok eramango gitu evoluzio hori ikustea. Bi hamarkada horiek Otainotan oso garrantzitsuak izan ziren, urte emankorrenak, baina gure Euskal Herrian ere oso garrantzitsuak izan ziren bi hamarkada horiek. Zerien foruen desagertzeak izugarrizko kalteak eragin zituen gure herrian. Gure ekonomia hankasgora zegoen. Gazteek exiliorako bidean edo Amerikak egitea behartuak. Ideiak ere sartuak geratuak ziren, ja liberalak, errepublikarrak,
ja ez zuten balio. Egungo erronkei, Euskal Herriko erronkei aurre egiteko idei zartzuak geratuak ziren. Hor badugu, sekuentzia batean txirrita eta Otaino elkartzen dienean karidadeko bentan, azkenean txirritak errateio. Lehengo ideiekin eskoa sinora, idei berriak asmatu behar diagu, beharrezkoadek gure herrientzat, idei berriak sortzea. Eta horrazten da, horrazten dira. Gehienetan bezala Euskal Herriko egoera politikoa, astoratoa zegoen, mehatzaldeko langileria jasutan, barrikada jartzen, ziren iruzigunetan ide sozialistak indartzen hasten die, eta Euskal Abertzaletasuna ere gorpuzten hasten da urte horietan. Arana Goiria Nahiak, Eli Gallastegi eta beste hainbat abertzaleen eraginez. 1888an, Otainok, Pasaian azken baporea hartzen duenerako, Kuban manbisak jaten dute lehoi espainiarra. Otainoren harridurarako. Zertik Otainok, esaten dut, ongi gainia diot, Otainoren harridurarako, zertik Otainok, 2 urte lehenxio, idatzi zuen bertso sorta bat, Kubako gure anaiei. Eta hor nolapait, laudatu egiten zuen tropa espainolak, Kuban. Eta esaten zuten manbizek, inoiz, ez dutela menperatuko lehoi espainiarra. Baina zorionez manbizek lehoi espainiarra jan egin zuten. Eta horren Otaino harritu hintzan horrekin. Jada 3 semekin, 1888an jada 3 semekin, eta lanik gabe zegoen, gainea bazuen hor proposamen bat, diputazioan lan postua ukatu egin zioten. Eta berak dioenez, nolapait, Karlisten aldetik ukatu zioten liberala zelako, eta liberalak berriz apalegia zelako. Orduan, bilen tarte hortan gehatu zen lanik gabe. Eta azkenean ja erabakitzen du, ja familia oso hartuta, emigrazioko bidai hartzea. Ja, sin regreso. Koldo Izagirrek, bertsoaren harria, liburuan, honela dio, Otainoren ahoan jarriz gogoeta. Pasaiako despedidan, txirritak bota zidan bertso baten azkena zetorkidak gogora, itsaso bareari begira jartzen ginenean. Eta hauxe da, txirritak botatako bertsoaren amaiera. Oik nola diren bide luzean korritzen duten zubilak, oraindik hainbat gertalitake, juntatutzia gubilak, baina netzan horrelakorik inoiz gertatuko. Ze gauza bitxia ez da txirrita eta Otaino. Politikoki hain urrun, bata bestetikan, baina hain lagun minak ziren. Ezan bere garaian, ezan ohikoa, eta gaur egun ere ez, baina hauek oso lagun minak ziren. Bata liberala, bestia karlista, amorratua. Eta ja puntu honetan, ja iritsuta ondoren, orduan berriro kantuan jarriko, ja, bada kontatzeko tartetxo bat hartuko deu. Oraingoan kantatuko ditugu, berak nola bere kantagrina horrei jarri zion bertso sortatikan, nola da, Ahuntza Larrean, sorta hortatikan, 2 bertso kantatuko ditugu. Eta doinua da horrela. Itxotzeko beldurrez usteko urari, nola esango zaio arrain pizkorrari, ez dadila egatu uzo azkarrari, eta isildutzeko erresinolari, inon ezin bizirik ez esnata eslotan, ni lertuko nintzake eskantatzekotan.
Amorraina jatorriz dijo ahurera, uso eta ranoak odeien aldera, otxoa zazira ta satorra lurpera, mitxirrika argira ta hauntza larrera, inon izin bizirik ez esnata eslotan, ni lertuko nintzake eskantatzekotan. Argentinan, Peuajo herrian jarri ziren bizitzen. Peuajo, Argentinako herri indigenen baten izena da. Herri horretan, Otaño joan baina 20 urte lehenago, bertako indigenen insurrezio izugarria eman zen Argentinako gobernuaren aurka, eta txikizio ikaragarria ere sofritu zuten indigenek. Ja, orduan, ia desagertzeaino. Argentinako produzioaren gaiak, hemengoen arabera, oso anitzak izan ziren. Baina aipatzekotan, aipatuko ditut batzuk. Batez ere, Unamunoren kritika. Unamuno nolapaita haserre bizian, zertik hemen katedra bat zegoen, Euskarako katedra bat zegoen jokuan, Bizkaiko diputazioan. Eta behar lehiatu zan horrea, mino azkenian apaizai eman zioten. Resurrección Maria de Azcueri eman zioten katedra hori. Eta haserre bizian honekin zituen deklarazio batzuk Arriaga Antzokian Euskararen aurka, izugarriak bat dituen. Eta pentsatu, Otaño entzat zan, asko miresten zuen pertsona zan, Unamuno. Baina, bere gana iritsi zenian Euskararen aurka esandakoak, berala idatzi zion, erantzun zion, bertsoz, elegante, gorrotorik gabe, elegante, baina egiak kontatuz, bertsotan. Horiak aipatzekoak dira. Hor ere, Sabinaren ari ere egin zion omen lehitxoa, Orfeoi Donostiarari ere idatzi zizkio bertso sorta ederrak. Orfeoi Donostiar esan behar da, ere juntziela, justu jaio zen Otaño Argentinako azken bidaia hartu, urte terdi lehenxio edo jaio zen Orfeoia. Eta gaine hasi zen kantuan, Otañoren koplekin, hasi zen kantuan Orfeoia. Eta orduan, bizperan, bea Pasaikoa bapore hartu aurreko egunean, juntzien kantuan egitea, omenaldi bezala, juntzien kantuan egitea bere etxe aspira, eta plakatxo bat oparitu zioten. Kantatu zion ere Gernikako arbolari, goraipena egiten du, Gernikako arbolaren kantuaren gorapena. Kantatzen dio ere Argentinako independentziari. Bea hiltzan maiatzan, 1910 maiatzan hiltzan, eta justu independentziaren eguna, baina egun batzu lehenago, baina ja bertso sorte idatzita zeuzkan. Eta hor ikusten da, garbi gainea ikusten da, ja bertso sorta hortan, bere evoluzio politikoaren azken pausua nolapait, ez? Zertik hor kantatzen du, ja independentista bihurtzen da. Hor kantatzen du maiatzako eguzkiak, askaditzala Euskal Herria eta katibu dauden herri guztiak. Hor independentista bihurtzen da. Otaño. Baina, bueno, bere prozesuen nolapait egiten da, azten da, 98, osea, azken 12 urte horietan egiten da evoluzio politiko hori guztia. Zerti, beha horrendikan, hemendikan juten denean, Kubako mambizekak, Lehoi Espainiarra jatea horrendik arritxu egiten da. Ez du sinisten horretaz. Hori kapaz izango zienik. Eta hortikan ja azten dira, ja bertso sortak azten dira adibidez oso famatua da, Mugari ditzen dio, pausoa ditzen du, kantoie zazpiak bateri kantatzen diona, zazpi oialeko herri bat gehala, oial beretik egindakoak, eta horiek die 1903 edo garai hortakoa die, horra azten dira bere evoluzio politikoan, nolabait ja finkatzen. Eta orain beste bi bertso kantatuko ditugu, hauek nolapait jarria die indarkeriari behazan oso
indarkeria eta gerren aurkako gizona zen. Eta horren aurka jarritako bertsoak, zerti munduan ikusten zen, gerra oiuak, eta orduan bertso hauek idatzi zituen, orain kantatuko dituguna. Eta doinua da, gutxi gorabehera honela. Gizon eta herriak dabiltza beldurrez, elkar zelatatu bazle gorrez ta urez. Hitz ederrak ezanaz, barrendik ezurrez, zein dirade gaiztuak bestiak baiguez. Indarra nagusita gogorrena juez. Indarra nagusita gogorrena juez. Asko aurreratu da, baina zertarako. Ez bat amaitasunik elkarren ganako. Atzaparrak dabiltza bihurturikako, bestientzat bezala Euskal Herrirako. Ez dugu arrazoik gutxi garelako. Ez dugu arrazoik gutxi garelako. Gutxi garelako eta bi potentzi erdian gaudelako ere, bai, geografiak ere asko esaten du. Gaur, hasten dugun ibilbide hau, nolabait lehen aipatu dugun bezala hasieran aipatu dugun zela jorratu zan Amalur filma egiteko. Nahiz eta tamaina txikiagoan izan zen hura, noski. Baina lehen ere aipatu dugu, ez da izanen lehen auzolana Otañorentzat. Otañorentzat hirugarren auzolana izango litzake hau. Lehena, 1884an egin zen, Iraola editoreak bultzaturik. Auzolan horren helburua izan zen Otañoren lehen bertso bilduma ateratzea izan zen. Horretarako Iraolak liburu bat atera nahi zuen, bere lehen bertso bildumakin, baina Xosik ez, Patrikan. Eta orduan zein zuen, pues gu orain egiten ari garen gauza bera. Gu orain ari gea sarrera saltzen. Sarrera saltzen, gero zinea, aizate sarrera aurrez ordaintzen. Fuerbea juntzan, liburuen erosleen bila. Eta aurkitu, Patrika bete zuen iandiruz, orduan atera zuen edizinua. Zerbait izeneko liburua. Bigarren auzolana berriz, oraindik Donostiako Alde Zarrean dagoen taberna batek hango lagunak egin zioten, La Unión Artesanako lagunak egin zioten. Gure poeta erabakia hartua zeukan, emigraziorako bidea hartua zeukan. Diputazioko lanpostu hori bukatu ondoren. Baina Xosik ez, Patrika, beti bezala. Poetak Xosik gabe bizitzen dira, nolapait, haizeakin, eta inspirazioan, beren musak mantentzen dituzte. Eta orduan, 5 zien joateko, 3 seme, eskilaran, 6, 4 eta 2 urtekoak, eta emaztea 5 tike ordaindu behar, Xosik ez. Eta juntatzeko ere, almen gutxi. Eta orduan, Munen Artesanako lagunak egin zuten olako suskrizio antzeko bat, eta orduan bildu zuten, 800 peseta. Eta hori esker, juntzan Argentinara, azken bidei hori egitea. 3. auzolanak, onbuaren itzala, ekarriko digu, guztion pozarako, baita ere, Otañoren jarrerari nolapait, bukaera ederra emateko. Azkenian, berpiztuko dugu Otaño auzolanaz ere. Otañoren tradizioari jarraipen ona emanez. Hala izan bedi. Eta orain bakarrik, kantatxo bat, falta zaigu oraindik,
ni zeakin auzolanaren xehetasunak kinasi aurretikan, azken koplatxua kantatuko dugu. Beak asko maite zuen onbua, ez da zuaizka da, ez da zuaizka da. Baina izugarri ondila egiten da. Eta honek bere herri minean edo ematen zion intxaurrondora. Bere aterpeko intxaurrondora eramaten zion onbuak. Eta onbuaren azpilan asmatu zitu berso sortak eta idazten zuen gehien batian. Bere inspirazio arbola ere izan zen alapait, onbua. Eta orduan onbuari jarri zion bertso sortatikan kantatuko dugu bertso hau. Da doinua, limonatxoaren doinu berbera erabiliko dugu. Nere lagunik maitatuena, onbulaztana zuzera, argatik nator zure kolkora, ni malkuak isurtzera. Iduriturik nara mazula, atariko intxaurpera. Beti izango zaitut gogoan, baina joan nahi dut ostera. Euskal Lurreko arbolpe hartan, nere ezurrak ustera. Baina ez dugu oraingoan otaino intxaurrondoaren azpian lurperatuko. Hemen, onbuaren itzala proiektuarekin, otainoren oroimenaren arbola euskaldun bihotzetan landu nahi dugu. Eta orain bakarrik xehetasun batzuk auzolan konkretuari buruz. Lehen erran bezala, auzolanak bi diru iturri jarri ditu, onbuaren itzala filmak behar duen aurrekontura iristeko. 750.000 euro horiek inguratzeko. 30.000 zinezarrera aurre saltzea eta desgrabazio fiskala erabiliz, bestetik mezenaro kultura legea erabiliz. Eta edo baita ere enpresa handiak ere badute beste zera bat ere, posible almen bat, impuesto de sociedades delakoa horrekin ere egin dezakete ekarpenak egin. Eta ekarpenak mezenarro kultural legeen inguruan edo sarrerak erosten dituzuen guztiak izango zarete onbuaren itzalaren produktore, ekoizleak izan entzate. Produktore finanziario bihurtuko zate. Eta horrek ere bere eragina izango du. Eta bere opariak ere izango dute horiek. Bai sarrera erosten duenak, bai olako lekuak, adibidez faktoria, sarrera saltzen laguntzen digutenak, eta ekitaldi hauek antolatu dutenak, izango da opari potoloena. Eta sarrera erosten dutenentzat xumeagoa izango da, baina ere polita. Hasi gaitezen opari potolenakin. Biak etorriko dira Pamiela argitaletxearen eskutikan. Potoloena izango da auzolan honen historia kontatuko duen liburua izango da. Liburu eder bat aterako dugu. Auzolanaren historia kontatuz, aparte ere ekarriko due, rodajeko argazia ekarriko ditu, betxikeriak ekarriko ditu, eta hor ere sartuko dugu pendrive edo lapitza formatuan filma bera ere hor sartuta. Hori irentxeko da liburuan. Eta hori geratuko da udaletxe bakoitzean, ikastola bakoitzean, eskola publiko, sarean sartu dien eskola publiko bakoitzean, eta holako elkarte bakoitzan geratuko die. Nahi dutenian erabiltzeko, euren erara. Azkenian, zuek zarete filmaren ekoizleak, ez ni zubilana besterik ez dute egiten. Ekoizleak zehatez zuek. Sarrera erosten dutenak, holako egoitzak, eta ekarpenak, mezenago inguruan ekarpenak egiten dituztenak. Orduan, filma herri guztietan geratzen da horregaitik. Herrietan geratzen da. Udaletxetan, eskola publikoetan eta ikastoletan. Eskola orduan erabiltzeko, emigrazioetaz hitz egiten bada, balio dute. Euskalgintzaz ari badia, balio dute. Bertsogintzaz ari badie, balio dute. Epoka hori ura jorratzen ari baldin badia ere, balio dute. Orduan,
askotarako oso baliagarri egiten da. Eta tresna ezin hobea da, holako filma bat eskoletan sartzea. Hori gainera da, hasiera-hasieratik gure helburua hori izan da. Guk nahi dugu, belaunaldi berriei eskaini izan dezatela erraminta hau beregana, Otañorengana iristeko. Jakin dezatela hor bazeola, Zizurkildar bertsolari poeta bat, bere garaian oso garrantzia handiko, kultura handiko gizona izan zena, eta asko aportatu zuena gure herrira, gure kulturara. Jende asko, aditua zarrak eta nolapait konparatzen dute, Otañoren garaia, Otañoren garrantzia, 50-60ko Oteizak izan zuen garrantziakin, konparatzen dute nolapait. Orduan ere, honen aportazioak ikaragarriak izan ziren. Ez bakarrik bere evoluzioa. Zan oso jakina, persona oso aditua, buru askarregua. Pentsatu, beha izan zela, inune euskarazko klasek ematen ez zien lekuan, Argentinan hasi zan hau, maisu bezala, lehen maisua izan zan euskara erakusten. Ez zeon metodologiarik, ez zeon ez zer euskara erakusteko. Honek buruz asmatu zuen gramatika bat, aditzak buruz egin zuen, guztia. Beha egin zuen. Oso merito handiko gizona. Gero, nik ere konparatzen ditut, nolapait, eta herri hau berriz ere dikotomia antzekoan gabiltza, Momentu oso importante izan ziren bere garaiak. Idei berria sortu ziren, sozialismoa, abertzaletasuna ere bai, garaietan. 50-60ko hamarkadetan ere, herri honek frankismoa atzean nagatzeko, beste salto bat intzuen aurrea, idei berriak ere frantzagatu genituen, izugarrizko erronka intzuen kulturalki herri honek. Horrei bilditzan ere, tartean ere, Oteiza izan dugu, Debako eskola, Erdoka Mairu, ikastola sortu ziren, literatura berria sortu zen, kooperatibak, zenbat gau sortu ziren, alternatiba politiko berriak ere sortu genituen. Gaur ere, herri hau, orain bizitu ditugu, diktaduran, baino asko urte gehiago darabagu, demokrazian. Herri honek behar du orain berriro ere bultzada bat, behar du ere hausnarketa bat berriro ere. Idei berriak jorratu berria, beharrezkoa da. Eta orduan, Otaño aztertzea oso importantea da. Gaurko egoera ere ulertzeko. Jarrai dezagun beste pixka, eta ber. Hainbeste txapagabe. Bueno, erran bezala, berrigintzan eginen dugu filma. Beraz, fruituak, lehen izan dugu bezala, emaitzak ere zuenak izanen dira. Auzolanaren sarean sartzen diren eta laguntzen diguten eragile guztiek jasoko duzue alebana. Udalak, eskola ikastolak eta edabide garrantzitsua laguntzen digutenak, horiek liburu bana jasoko dute bere filmarekin. Baita ere, ekarpen sendotxoak egiten dituztenak, 250 euroko ekarpenak egiten dituztenak, mezenarko kulturalen legeen ondoren edo egiten dituztenak, horiek ere jasoko lukete liburuxka bat, horietako liburuxka bat. Eta besteak, sarrerak erosten dutenak, horiek jasoko lukete, hau ere zeatikan, Pamielak ere argitaratuko du, hau ere, izango da filmaren afitxea, filmaren kartela izango da. Eta filmaren kartelotan, eguzki hartzen eman ere ekoiztetxeak eskerrona eman desaparte, hori izanen du ere laukitxo bat bere izena jartzeko. Hori izango da gainea, personalizatua izango den opari bakarra, izango da kartela. Sortu hor bakoitza jarri dezake bere izena. Ni, koldo elejalde, jarri eta jo, enkuadratut baretan jartzeko, zetxulo, saloian jartzeko. Productor de una película, izango baiz, horiek bakarrik egingo dugu sarrerak erostu duten entzat. Beste guztiak jasoko dute liburua.
Eta bai, liburua ere, baliogarri egiten guretzako gaur batek gaitikan. Titulos de kredito gisa ere erabiltzeko. Zerti, azkenian filmaren azken tituloak ez da inor geratzen hori irakurtzen. Gainera, oso luzea izango litzeke kasu honetan. Zerti, gora salduko lieke, pues, udaletxetik gora 100 ikastola daude zirkuituan. Beste hainbeste eskola publiko, beste hainbeste mezarrego kultural inguruan egiten ustenak. Hoi guztiak, orduan liburuan bai azalduko die. Eta azalduko die alfabetikoki udalak. Gero azalduko dieke zenbat auzolankide sarrerak erosi dutenak udal horretan. Horrek ere balio digu jakiteko herri horretan ze itzala izan duen Otañok. Hor jakingo dugu, pues adibidez hemen Laudio azalduko da, Laudio. Laudion saldu die, pues 100 sarrera, o 600 o 200 sarrera. Bueno, hor, hainbeste biztanle, porzentai hau. Eta ondoren, etorriko lieke, mezenargo kultural inguruan, ekarpenak egin dituztena, negozioak o partikularrak, minor etorriko die, beren logoakin. Eta hau bai izango lieke, kantitateen arabera, kopuraren arabera. El que más ingresa, en primer lugar, eta horrela, ongo lieke. Bakarrik bukatzeko, esan, egiten ari garen hau, Pello Mari Otañok ongi irabazia daukala. Nahiz eta ja pasatu dian, 112 urte, bere hiltzenetik. Eta horregaitik nahi dugu herri eskola ikastola guztietan bere mundura iristeko tartea hau izatea. Azkenean hori da mugitzen eta motibatzen gaituena. Azeratik. Ez da dila Pello Mari Otaño azturako zulo beltzean erori. Bizirik nahi dugulako. Belaunaldi berriei eskaintzeko bere egitza paregabea. Lan handia daukagu aurretik, hemen jende gutxi zeate, baina bauzue ahotsa eta belarriak mezua zabaltzeko. Hor daude, ordua mezua zabaldu lagunen artean. Gero hauek ere uste dut hemen botako dutela, garbatu dute saio guzila, egun ematean jarriko dute. Eta hoitako triptikoak eta banandu hor daut telefonoak, zein argik eta egin behar baldin bada, nahi zuzenean deitu, horretarako gaude. Baina, hoxe, mila esker, etorri zaten guztioi, eta norbait nahi badutzu sarrera erosi, orain badau momentutxua nahi badu erosteko. Ni beti da maskit gainean, por si acaso. Mila esker guztioi.